Ilargiaz maitemindu zen gizon bat. Eta onera llegatzeko bidean ezagutu zuen mutiko bat. Hauxe da beraien istorioa. Guztion istorioa. Mendifaltsura ailegatutakoan, granitozko arroketatik errestaka jaisten naiz. Eta banoan nire zelaitik, amilde giruntz zuzen. Lore moreak loratzen dira, baita indiarrak ere, baita horiak ere. Arkaitzaren gainean, haize bolada batek bultzatzen nau. Iker Gauna da bera, Ilargiaz maitemindu zen gizona irakurtzen ari da, Ton Spanbauerrek idatzitako testua. Irratiz, bere ahotsa besterik ez gara entzuten ari, baina bere irudia ere ikus liteke, alegia, istorioa nola irakurtzen digun erakusten duen bideoa ikus liteke. Ikerrek egin duen moduan, beste hainbat lagunek ere, beren gustoko literatur zati bat kamera aurrean irakurri dute. Bazen behin darabagun izeneko ekimenaren baitako ekintza dau. Gure gustuko ipuin edo novela edo poesia zati bat grabatzeko gonbidapena luzatu digute. Gure patrikako telefono hartu, gure burua grabatu, eta beraiei bidali behar diegu. Eta beraiek akaso film bat, pelikula bat egingo dute, zati guztiak osatuz. Edu Fraile dabil, bazen behin darabagun ekimenaren dinamizatzaile modura. Edu, kaixo egunon. Kaixo egunon. Edu zer, literatura oparitu nahi diguzu, Bueno, hori da asmoa, edo literatura gure buruari oparitu ere bai, Hau da nolabait ekimen bat, gure ustez, ikastolaren komunitatearentzat hain garrantzitsua den, kompetentzia bat, edo kompetentzia baino bizipen bat bultzatzeko, edo bultzatzea aldera, bai, hori da. Bazen behin darabagun, Amurrioko aresketa ikastolan sorturiko ekimena da, bideoak grabatzeko deialdia luzatzen diozue jendeak aukeratu ezala bere gustoko ipui bat, novela bat, poesia bat, zati bat, eta kamera aurrean graba, ezala, hori da egin behar duena, ezta? Horrela zizen, ez dakit komentatu dugun, ekimen hau sortu dela aurten ospatuko zen esaten dute, arabuskeraz zen testu inguruan, ez? Orduan, egia da gure komunitatearen barnean, orain dela pare bat urte hartu zen irakurketa gai zentral bezala, ez? Nolabait, gainontzeko kompetentziatara irradiatzen duen kompetentzia, oinarrizko kompetentzia bezala. Eta esan genuen ze ondo arabuzkera zen aukera aprobetsatzea, ez? Eta zaro aldean edo hasi ginen, Iker Gauna izuzen, lehen irakurri duen mutilak eta nik neuk, hasi ginen ideia honi forma ematen, ez? Nola egin dezakegu, eta printzipioz helburu oso xumea zen, ez? Nola egin dezakegu gure artean ikastolako eremuaren barruan, gero Amurrio aldera pasatu zen eta azkenik Aiara aldera, ez? Nolabait, irakurketa garrantzitsu edo hartatz bezala dakaten pertsonek gainontzekoei nolabait transmititu diezaioten zaletasun horien, transmititu diezaioten beraien bizitzanin zentralaren gauza hori, ez? Eta egin nuen eskaintza eta gure argidurarentzat, momentu honetan baditugu ja 40 irakurle. Hori bai, lotxa gaindituta, beldurra gaindituta, jarri behar da kamaratxo baten aurrean, naiz eta mobila izan, bialdu, eta gero, noiz publikatuko duzu, balako egunean, venga, eta ja, sare sozialetan. Beraz, konbentzitu dituzue 40 lagun, kamera aurrean jarri, eta testu bat irakurri dezaten, ez da? Eta bideoiek erozuei bidali bartzaizkizue, zintzilikatzen dituzue uste dut YouTubeen eta sare sozialetan. Bai. Eta gero zuen asmoa zer da, horrekin gero film bat egitea, pelikula bat egitea edo? Bueno, eske koronavirusaren asuntoren gatikan buelta edo, eraldatu berri izan dugu hasierako proposito. Hasieran pentsatzen genuen, nolabait, jendeak bidalitako bideoen bitartez edo luzemetrai bat egingo genuke. Eta arabuzkera zen egunean luzemetrai hori nolabait buklean joango litzateke proiektatzen, edo kulturaren etxean, edo karpa batean, edo sare sozialetara igoko genuke. Baina, karo, zer egin dugu? Bidaltzen diguten bakoitza, nolabait txukundu, editatu, forma pizkatxo bat eman, eta sare sozialetara igotzen ari gara, biegunetan behin. Momentuz biegunetan behin, gero segurazki maiztasun aldatuko da, eta, ikusiko dugu. Orduan, azken produktua izango da, baldin bada, guk uste dugu baiet, izango da luzemetrai bat, gero pentsatzen genuen olako trailer bat ere ateratzea, nolabait, pertsona bakoitzaren irakurketa satitxo batekin zerbait, artista batekin dakagu hitz eginda edo erditz eginda eta egingo diguzeo zer, baina momentuz egiten ari garena da hori, ez? Jendeak bidaltzen digun produktua, gordina,
ez? Guk hartzen dugu, Ikerrek hartzen dut, Iker da gure zuzendari teknikoa, ez? Ikerrek hartzen du, editatu egiten du, eta sare sozialetara igotzen dugu. YouTube, bazen behin darabagun jarri eskero, sartzen zara dibez, ara euskera zen horri web horrien, bai. Posi gaude. Ekimena da, gogoratu, bazen behin darabagun. Entrevista hau zertarako baliatuko dugu, jendeari deialdia luzatzeko, edonork bidali dezake bere gustoko literatur zati bat grabatuta, ez, Edu? Edonork bidali dezake. Egia da, ekimen hau, ekimen honen helburua da komunitatea mugitzea. Eta guretzat komunitatea da Amurrio aldea, da Aiara aldea, ez? Orain horrek ez du esanek kanpotikan bidaltzen dizkiguten bideoak ez ditugunik onartuko. Gustan diz, atsegin handiz, ez? Incluso Aiaratikan kanpoko lagun batzu egin diegu dei eta erantzun digute eta oso ondo. Azken izan da Peio Añorga ipuin kontalaria. Begira. Oiartzungo, gainera ikastolako laguna da, gure jardunaldietan parte hartu duelako, eta bidali digu oso irakurketa polita 5 minutukoa bidea den, bere nik uste poema filosofikoa bidali dugu, bere etxean grabatuta, klaro. Egun hauetan jendea, denok ari gara gure etxeak erakusten, ez da? Gran Guayominetik hasita denok. Hori da, denak ez da gure etxea erakusten, eta horrela garratu genezake bideoa bazen behin darabaguneko lagunei bidaltzeko. Bazen behin darabagun, Amurrioko Aresketa ikastolan sorturiko ekimena da, gogoratu, aurten Amurrion antolatu bertzen utela Araba euskeraz, baina, bertan bera geratu da, eta ekimen hau bada festaren sugarrari eusteko modu bat, ez da, bihurtu da, ez, Edu? Bai, eta nik uste momentu honetan gelditzen den bakarra edo iaia bakarra, ez, eta, bere balioa du, ez, bere balioa du alde batetikan, guk esaten dugu, hau dela ekintza kultural bat, dakala balio kultural bat, dakala hezkuntzaren aldetikan balio bat, eta dakala balio linguistiko bat, ez? Hiru horiek behintzat biltzen ditu. Hasieran oso xumea zen ekimen hau, eta momentu honetan, generalizatzen ari dena. Eta lehen planoan, jarri nahi duena gaur egun hain iraultzailea den ekintza bat, irakurtzea. Irakurtzea da, gauza bat guk esaten dugu gure barruko diskursoan, esaten dugu, irakurtza dela gauza bat egiten dena, bakarrik, geldirik eta isilik. Bakarrik, geldirik eta isilik, gaur egun hori oso zaila da, Bai. Oso zaila da. Dakagun kanpoko bombardiarekin, dakagun mobilaren, interneteko zea, eta guk sinesten dugu dela gauza importante bat pertsonengan, bai. Hortxe, zure literatur zatia gustuko duzun ipui, novela, poesia zati hori kamera aurrean grabatu, lotsak kendu kamera aurrean grabatu, eta Amurrioko lagunei bidali nahi badiezu, hartu gogoan, posta elektronikoko helbidea, bazen behin abildua aresketaikastola.eus. Horra bidali behar da, ezta? Hori zera, Aresketa ikastolaren, Aresketa ikastolak sortu duen korreo honetara, bai. Bazen behin, abildua aresketaikastola.eus. Ea denon arten bizka bate bultzatzen dugun irakurtzaletasuna, eta esan duzu, ekintzak hasi iraultzailea, ez, gaur egun liburuak irakurtzea, ez? Bai, zalantzari gabe. Kostatzen da, venga, kostatzen digu nork bere buruarentzat denboratxo bate bilatu, eta venga, ekon nahi dut bakarrik, ekon nahi dut nire liburuarekin dialogoan, ez? Dialogoan. Beste garai baten ikustu errezago genuela gaur zailago. Eta gaur asko zailago gure ikasleek, bai. Edu Frailes, eskerrik asko, zorteon. Mila esker zuei, venga. Segi ondo, aio.